Eta Jon Beramendi zer modu zaudezu, korogela politan penartuko dugu. Kaixo gure Adriana, ze ona zerazu, DBH ikastolan asko egingo duzu. Zara oso altua eta hoberena, lau haizetara doa asko ikastera. Asier oso ona da saskibaloian, oso onda abesten eta futbolean. Aimari estenentzat. Seigarren mailakoa nire lagumina, ta bere ekipokoa bera da honena. Bai, bigarren abizena. Bestadetik ere bai uzera daukagu, futbolean onena diferentzia bat du. Asko hauek odei eta miren itzatira. Odei oberena da gure lagunona, txaku txiki badaukata oso jatorra. Miren buru askarra asko pentsatzen du, ondo abesten dut asko maite dugu. Zentzu hauek dira, Jaitza Rubio, Unai Torres eta Izio. Zirano.